Clic con Mikia. Ni idea da. Gu de a komunitatearen. Star Wars. Vale, ulertuta. Listo. Amazonen dago. Klik egin eta bihar bertan jasoko dugu. Berri-berria gainera. Baina Nekane, Amazon ez da pentsatu ere. Sekula amaitzen ez den borroka da hau. Herri buru jabea izan nahi badugu, ekonomia sozial eraldatzailearen iparrorratza da jarraitu behar duguna. Gure praktikak jalantzen jarri eta... Shhh! Ekonomia sozial eraldatzailea aipatzen duzun aldiro. Katuia jo berri bat hiltzen da Australian. Badakit gurutz. Merkatal zentrura joango gara, eta erosiko dizutan. Horrekin bakea. Benetan? Ze, horrek ere ez dizu balio. Bai, zatozte merkatal zentrura. Elkarrekin eskualdeko merkataritza gobernatuko dugu. Ez, entzun zuen herri kontzientziari. Nun dago zuen betiko liburu denda ez bada Hernanin? Poltsikoa non ustuta sentituko zarete beteta? Orduan, zer? Star Warsen komikiren ale bat mesedez. Imperioaren kontraerasoa. 20 € dira. Ez daukate zer suelto. Hernani txartela onartzen dugu. Bai, etxean daukat. Jakin izan banu. Ikusten? Konponduta. Etzen horren besterako. Egin klik. Eta tokian tokiko hautatu.